Batera bikainekin egin dugun prozesua, hori duela 2 urte edo 3 ikasturte hasi genuela, eta oso prozesua aberatsa gure eskolako errealitaterako. Guk ikusten genuen gure eskola eraikikuntza bezala fisikoki handia dela eta patioa bebai. Baina beti eduki dugu irudia patio grisa izan dela, egune berdeak faltan bota ditugu, natura gitxi egon da gure patioan, eta orduan nahi genuen hori aldatu. Niri patioan irakurtzea gustatzen zait. Niri futbolera jolastea gustatzen zait. Futbolean jolasten daudena jolastea beste leku batean, aldi gut eman balonazo bat. Prozesu luzea, baina ikastetxe osoa inplikatuta egon da, bai familiak, bai ikasleak eta bai irakasleak, hausnarketa egin zen, nolako patioa nahi genuen eta horren arabera aldaketak proposatu ziren. Hasieran beldurra egon zen aldaketaren aurrean, gauza berri bat, ez genekien nola funtzionatuko zuen, ikasleen arteko harremanak nolakoak izango ziren, zelan egongo ziren nagusiak txikiekin, txikiak nagusiekin, baina egia da nire ustez ondo atera dela, ondo funtzionatzen du. Patio aldatzeko prozesua ez nintzen asko konturatzen, orduan gero aldatu zutenean niri ilusio asko egin zidan. Neska eta mutilak orain gehiago nahasten dira. Batzutan gu gaude jolasten futbolera eta batzuk etortzen dira batzutan. Espazio berriak edo eraiki ditugu, ludoteka, librotegia, hortua, espazio horiek ere zabalik daude jolas orduan eta beti hobetzen joaten gara. Orain adibidez, beste proposamen bat dago ludotekan, konturatu garelako txikiek agian mai jolasetan ez dakitela, bolondrez eskatu dira 3. zikloko ikasle batzuk eta laguntzen diete ikasten mai jolasetan. Nire eremu gogokoena ludoteka da. Nire lagunekin egoten naizelako mai jolasetan jolasten eta oso divertigarria izaten da. Aldaketa horrek patioko giroa aldatu du asko, orain ere bai txikiekin egon algara eta lagun gehiagorekin. Orduan eta mailak elkartu algara. Uste dut aldaketa hauek hobetu dute patioko giroa. Orain joan egon altzara txikiekin eta lehen ezin zenuen. Momentuz uste dute balorazioa oso positiboa izan dela. Generoaren aldetiko harremanei begira, egia da futbola asko murriztu dela, eta jarraitzen duela izaten kirol oso maskulinizatu bat. Eta orduan hori praktikatzeko aukera gutxi izan da, beste espazio guztietan generoa berdintasuna bermatuago dago, beraien artean harreman naturalagoak sortzen dira eta ez dago hain segregatuta. Gaur egungo egoera ikusita, epe laburrera eredu hau mantentzea izango litzateke erronkarik nagusiena eta esaten duguna. Bai ikasleen beharrak ikusita, espazioak berplanteatzea eta saiatzea mantentzen gaur egungo eredua eta hori, luzaroan.